Zaintzen pedagogia gizakiaren garapen integrala bilatzen du. Bizitza zentroan jarri eta pertsonak gizaki elkarmenpekoak eta ekomenpekoak bezala ulertzen ditu. Denok behar dugu beste pertsonaren maitasuna eta zaintza zoriontsu bizitzeko. Eta hau, guztia, naturaren parte izanik. Mendia, itsasoa, ibaiak behar ditugu. Eta hauek maitatu eta respetatzea oso garrantzitsua da. Beraie gabe ezingo izango genuelako bizi. Zaintzen pedagogiak bizitzaren jasangarritasuna sustatzen duten hainbat balioei garrantzia ematen dio. Zeintzuk dira balio horiek? Balio horiek zaintza, elkartasuna, empatia, autonomia, autoestima, harreman afektiboak, alduntzea, komunitatea, parte hartzea, sormena, jolasa eta konsumo arduratsuak dira. Ah, eta garrantzia ematen zaio historioki emakumeek egin duten lanari. Bizitzaren jasangarritasunarentzat ezinbestekoa dena. Zaintzen pedagogiak ekitaren alde lan egiten du. Bizitza sostengatzen duen zereginen banaketa justua sustatzen du. Gizon enpresa eta estatuek bere gain ere lan hauek onartu behar dituztela azpimarratuz. Hezkuntza komunitateak bizitzaren zaintza erdigunean jarri behar du. Bizitza baita garrantzitsuena. Eskola eragile eralditzailea da. Gizarte justu eta berdintasunaren alde lan egiten duena. Hori dela eta hezkuntza zentroak adi egon behar dira bertan eman ahal diren desberdintasunen aurrean modu honez jokatzeko. Aurrak harreman osasuntsuak sustatzen dituen inguruan hasi gaitezen. Segurtasunez, zaintzez eta afektibitatez inguratuaz.